Ba, heterosexualidadea, nik esango nuke aukera, sexu aukera bat dala, baina zerbait gehitzekotan lehen itxiteko aukera eta gehiegi pentsatu gabeko aukera. Beraz, ez dakite oso ongi, benetan aukera bat da, edo askok eta askot bere aukera eta zater dutena, bestelako aukerak baloratu gabe, ez? Beraz, bada aukera bat, gainontzeko bezain zilegiak, baina askotan hain da zabala, hain da gutxi kuestionatuta eta hain da gehienen aldetikan aukera bakarra bezala hartuta, aukera izateari, utzi egiten diola. Ba, hetero aragua, nire ustez mundu antolatzeko modu bat edo momentu honetan, gauza gehienak horrelakoak direla arrazoitzeko modu bat. Hau da, heterosexualak esartzen dituzten araguak izan beharko litzateke, baina hori logika bat da, hori baina gehiago uste dut, dala da heterosexualidadea heterosexualidadea nagusi izateko, reproduzitzeko eta beste aukerekin parez pare ez lehiatzeko, baizik eta bere nagusitasunetik lehiatzeko antolatu den sistema bat. Normalidadea, ba, normalidadea. Hombre, gaur egun normalena dena, arazo gutxien, liskar gutxien, gatazka gutxien sortzea dala. Normalidadea izan beharko luke hori normaltzat hartu gabe, benetan normalidadeak atzean izkutatzen dituen egoera guzti horiek azalarazi eta horien gainean egoera berri bat sortuko litzateke. Nire ustez, normalidadea izan beharko litzateke, liskarri gabeko egoera bat. Liskarrak izkutatzea ez da liskarrik ez egotea ez. Beraz, normalidadea heterosexualak... Ni ere ez nago oso heterosexual guztiak ez dira behar din, ez dut esaten heterosexuala esatea arazo bat denik. Baina normalidadea ulertuta gatazka ausentzia dela, momentu honetan existitzen ez den egoera bat guztiak edo gehieno kontrakoa bentsatu harren. Labeko idazkari nagusia izan gabe, Euskal Herriko emakume bat gehiago, arro emakume izateagatik, arro langile izateagatik, Euskal Herria gaur egun ezagutzen dudan bezala, eta nintxikitatik ezagutu dudan bezala, ez zait gustatzen, eta beraz aldatu nahi duena, orain, edozein aldaketa ez zait balio. Beraz, nik ere eskatzeitu den aldaketan inguruan ere ikuspegiak baditut, eta besteri, gabe, humiltasun osoz, ba, bestelako Euskal Herri bati, beti begira lan egiten duen emakume bat. Normalidadearen barruan enitzak esartuko, edo ez nago inork sartzen normalidadearen barruan, baina nik nire bizitza ikusterakoan ikustetu niretzat, edo egin ditut niretzat gauzik eta normalena. Nire erabakiak hartzea, esartzen zidatenarekin eskonformatzea, errespetuz tratatzea, ni errespetuz tratatzen nauenari, eta ez errespetatzea sistema hau. Neuz ez hori gainera bizipoz ematen du, ez sistema errespetatzea, eta neuz ez hori da normala eta horretan ari. Ba, segurazki normalidadea ez dalako emakume izanik adibidez sindikal gintzen lan egitea, normalena ez dalako beste emakume batekin egotea sindikalgintzan barruan zaudenean eta bizitza publiko bat duzunean, normalena ez dalako militantzira zure bizitza dedikatea eta era berean ez uko egitea amatasunari, are gehiago ez da bat ere normala, ama izan da amatasun horrek nire bizitza militantean, nire ekarpena, nire lagunekin daukadan bizitza alde batera ez ustea, eta barrez. Ba, uste dut gehiengo batek egiten dituen gauzetikan kanpo kokatu ahal naizelako. Zorionez, ez dut nire burua bakarrikan askotan sentitu. Ez dut bakardadea sentitzen, benaz ez da igual normalena, baina geroz eta normalagoa izaten ari dela ere esan dezaket. Hombre, nik egia esan sexu aukerarekin lotuta normaltasuna apurtzen dut azken urteetan, lehenago mutil batekin egon naizelako eta horrek normalidade baten barruan
bizitzeko aukera ematen dizulako, ez? Osea, normaltasuna apurketa hor ematen dela. Ulertu daiteke, nik bizi dut prozesu pertsonal osoa berazgarri bat bezala, iduritzen zait txiste asko egiteko aukera eman ziala, ondo pasatzeko aukera eman ziala, egoera batzuk gogorrak izan ziren eta beste batzuk ez hainbeste, baina bizitzen dut autoafirmazio bat bezala, nik uste dut gainera gustatzen zaigula, bezala, arauak apurtzea, badauka benetan, badako, pues bueno, bizi posea, ematen du, zaizu gustatzen dagoena, eta beraz, arrotasun punto batekin, ez? Sentitzen zara gauza kausitan jartzen dituz. Nik onartu behar dut, nirentzat neurri batean erraza izan zala ere, badago normala den eta etero arau, ne ustez indartxu bat dana, eta da, kakotxen artean boterea duenari gauza gehiago barkatzen zaizkio eta gauzak asko zerrexiago egiten zaizkio, eta ni ziur nago ez dala berdina lesbiana izatea idazkari nagusi izanez, edo lesbiana izatea herri bateko arduradun izanik eta zail sindikaletan banamanan aritzen bazara. Ni ziur nago horiek ez direla bi gauza berdina, eta adibidez nik ez ditut arazoarik eduki, baina ez nuke sekulan esango sindikatu honetan jarrera homofoboak adibidez guztiz baztertuta daudela, eta zailtasun bat ez denik ez emakume izatea, ez beste sexu aukera bat edukitzea. Ez beraz, ba, gogoratzen dut bilakaera hori momentu gogorrekin, baina gauza polita, positiboa eta berazgarria bezala. Eta benetan uste dut oso aberasgarria dala kontrako korrientean egotea denbora guztia. Bestea, nahi baspergarria iduritzen. Nik uste dut erreakzio zabalena edo da ez ustekoa. Ni hori, bikaute bat nuen, alde egin behar izan zuen, ies egin behar izan zuen Guardia Zibila bilatorri zenean, bakarrikan nengoen, eta esaten zuen nahezu. Berrekiten ari naizen ere bizitza, inori etzaio burutik ere pasatzen, beste mutil batekin ezeango esenik, ez? Beraz, ezustekoa. Ezustekoaren gainean, batzuk gehiago nartzen dute, beste batzuk gutxiago, niri grazia handia egiten zean, eta iduritzen zait dena hori da, badirudi aurrean duzunaren estatusa auzitan jartzen duzuna, edo arriskuan jartzen duzuna, nortasun krisia niri eman beharrean, beraiei ematen zi, gauza bat ez nuela niko zondo ulertzen, eta orduan, da, bakoitzaren, bai, bizitza arriskuan jartzen du, bere bizitza bakarra ez dela eta bere bizitza aldatu dezakeen gauzak beste hori gertatzen zaizkiola ikusten denean, ez? Eta eraz, bi erreakzio horiek, bai, izan zian nahiko edatuak ezustekoaren, hori batez ere, eta bestea nortasuna zalantzan jartzea normeraren anerea, baina gehiago, ez? Gero, bai, dago lehenengo reakzioa, eta lehenengo reakzio horren ondorioz, bakoitzak bere gain duena, ez? Adibidez, ez usteko harrapatzen zuen, ez? Ostia, ni pentsatzen nuen ez nituela aurre iritziak, eta banituen, porque, ez? Orduan izan zen, ba, prozesu bat nahiko politaka, hori guruan esaten dut, nire ama, kasi eutxi behar izan nuen, esan nionean kakunekin negoela, eta sindikatuan, ba, bueno, zugu esaten nire aurrean esan zituztena, eta nire atzen esan zituztenak ez dutela bat egingo beti. Bilakaran, bueno, sindikatura emakume bat idazkari nagusira iristen da bide baten emaitza bezala. Uste dut bide oso bat egin genuen eta bide horrek ditu hiru ezaugarri nire ustez. Bata belaunaldi aldaketa bat bultzatu zala eta belaunaldi aldaketa hori emakumen integrazioan oinarritu zala. Guk azterketa bat egin esan sindikatuan, emakume gutxi zeuden, aztertu ziren horren arrazoiak eta horien gainean erabakiak hartu ziren. Orduan, belaunaldi aldaketa oso emakumen integrazioarekin juntzen. Bigarrena ulertu zen, bide baten emaitza izango bazen hori ezala borondatezkoa, hori ezin zen voluntarista izan, beraz, estrategia oso bat definitu zen, plan estrategiko bat adostu genuen, eta plan horrek esaten zuena da
sindikatuan emakumeak sartuko badira, sindikatu aldatu egin behar duzue. Beraz, aldaketa sakon batean oinarritu zen. Eta hirugarrena, sindikatuaren barruan emakume multzo batek ikuspegi feminista batetik gan eta balio feminista batzuen gainean aliantza bat eginez prozesu hori bultzatu zutelako. Beraz, hiru ardatz horien gainean bide bat egin zen, sindikatua gaztetu zen, emakume pila sartu ginean eta norberak hartzen dituen konpromiso individualei eta sindikatuak bere ganatzen dituen konpromiso kolektiboetan bide bat ematen da. Eta azkenean idazkari nagusia emakumea da, ez? Baina nabarmentzekoa da bide baiten emaitza izan behar dula, ezin dala borondatean oinarritu baizik eta erabaki politiko organizatiboetan eman behar dala. Oinarria, prozesuaren oinarria zen, arazoa utxunea sakonekoa zela eta sindikatuarena zen. Guk inkesta bat egin genuen emakumeen artean, sindikatuan zauden emakumeen artean, sindikatura gerturatzen esen emakume batzuen artean, eta bi gauza galdetzen genituen. Zergatik ez dituzu ardura gehiago hartzen sindikatuan, eta erantzunak izan ziren 50-50. Sindikatuak aukerak ematen ez dizkidalako, nik ez dudalako nahi. Sindikatuak hartu zen zezaken, 150 hau, eta esan ezke emakumeak ez dute nahi. Zorionez hau hartu genuen, bueno, zorionez eta emakumeak horretarako borrokatu genuelako, eta honen gainean egintzen bidea, ez. Beraz, horrela iritsi ginen. Sindikatuaren prozesu bati lotuta, eta gero ere, ustez ere, niren prozesu pertsonal bati lotuta, nik prest egon behar nuen horrelako ardurak bere ganatzeko, eta niretzat pixu handia eduki du, bide hau emakume gazteei sindikatuan ireki zioten emakumeen lana, ez? Eta orduan basan erantzunkizun bat beraien lekukoa hartzea eta gehien postu ninduena belaunaldi aldaketa ematen denean 2008an emakume horiek daukaten posa, ba, bere prozesuaren berapustuan eta bere borrokaren emaitza ematen delako, ez? Nik uste dut, beldur gehiegi zaiolako edo interes gehiegi daudelako gauzak ez sakonean aldatzeko. Badago tentazio bat, eta da, esatea emakumeak gehitu egin behar direla. Dagoenari emakumeak gehitu eta horrela arazoa konpondu egiten dugu. Beraz, ez duzu sindikalgintza gaur arte egin duen ibilbidea ikuspegi kritiko batekin aztertzen, eta ez duzu batez ere sindikalgintza gizonek daukaten estatus hori auzitan jartzen. Horrek bere emaitzak eman izan ditu, baina ez dio egoerari buelta ematen. Ez beraz, lehenengo oztopoa hori da, ez dagoela estatus bat auzitan jartzeko erabakirik, eta gehitze horrek tope bat egiten duela goizala berandu hori batetik. Bigarrena, zuge sindikalgintza aldatuko baduzu, partidu politikoak ere egoera aldatuko baduzu, ez da bakarrikan emakumeak parte hartzea, feminismotikan egin behar duzu, eta azkenean sistema bat aldatzeko ambizioa, gogoak behar dituzu. Bestela, bizkanakei ari zarena da, kanpotikan etortzen zaizkizun joera batzuen aurrean berkokatzea, eta ez dauden beste sindikatu hori egiteko asmoa dutena, eta hirugarrena baita asmoa dugun ontzat ere zailtasunak oso objektiboak ere badira, eta oztopoak handiak dira. Baina zergaitik sindikalgintzak ez dio horreri erantzuten, ez duelako bere burua, nire ustez goitik bere aldatu nahi horrek ekartzen duenarekin. Bai, osea, diskriminazioak identifikatu eta egoera desberdinetan ikusi diskriminazioak zenbaterakoak dira. Nik ditute adibidez, idazkari nagusi hautatu behar ninduten kongresu horretan, eta guk kanpoko nazioarteko konbidatu asko gintuzten, galdetu zidaten Rafa Díazen emaztea nintzen, galdetu zidaten Rafa Díazen alaba nintzen, eta ber gurean sukzesio hereditarioa den idazkari, bueno, gero batzuk ulertu zuten sekretaria, dala sekretaria, sekretaria general, hau da, bai, topatzen zara errealitatearekin, orain ez dute esan nahi jarrera hori bakarrik kanpoko jendeak dituenek, hemen tokatzen zaizu hitz egiten zaude, beste antolakunde bateko nagusiarekin, eta zuri begiratu ordez ondokoari begiratzen dio, joera naturalez, edo desire osoak diran egoerak
aurrean dagoenarentzat, desorosoak diren egoeretan zaudela ikusi, eta bai ikusten dira egoerak, non diskriminazio horiek, ez dugu goratzen dut behin jundintzan, zer denean uste dut zela, iritsi nintzenean, zan, nos dos esperábamos un sindikalista. Horrelakoak ba, ematen dira behin eta berriro, ez? Nik uste dut, badirela joerak dena dela ere gezurretan arituko nitzake esango banu ez daudela kontrako joerak ere, ez? Sindikatuan arrotasuna sortzen du halako zuzendaritza gaztea edukitzea eta zuzendaritzan hainbeste emakume edukitzea, sindikatuan arrotasuna sortzen du aukera sexual ezberdinak bisiblea egitea, bakoitzak berea edukitzea, sindikatuan ekainaren 28aren inguruan urratsak ematen hasi ginenean zenolako jarrerak zauden eta momentu hontan zenolako normaltasunarekin lantzen diran ere, pixkanaka nortasun ikurrak ere bilakatzen ari gara laben. Zoritxarrez ez dugu egoera horien gainean egiten duguna, baina gehiago egiteko gaitasunik edo horri biltzen gara ezinean, ez? Hori ere badago, baina egoera diskriminatzaileak batez ere ematen dira botere gune batera iristen zarenean arrotza egiten dizun gune batean. Zaude uno gero. Eta gero jarrera politikamente korrektak esaten diren horiek, pues, antzerkiak diren enean topea daukate eta bronkazten danean, zu emakumea zara eta beste gizonak dira. Bai. Bilakaera bat ere, berriro diot, ikuste, da, eta gero hasierara bueltatuz guri egia esan gustatzen zaigu egoera horiek forzatzea eta bortxatzea eta orduan ere bilatzen dugu bizi. Nik uste dut amatasuna eta ardura politiko nagusi bat batera garri egitea ez da erresa. Baina egia da ere proiektu horren gainean eginez gero ez duzu zergaitik anuko egin behar ez gauza bateri eta ez besteari. Orain aurkitu behar dituzu bideak eta nik uste dut konplejuri gabe bizitu behar duzu labai amatasuna eta baita idazkari nagusi izatea. Baina gu adibidez, hemen guztiak adin beretsuak izatea eta guztiak amatasuna eta aitatasunaren garaian egotea oso lagungarria da. Ba, azkenean sortzen delako langiro bat, nun askoz ere ulergarriakoak dira egiten dituzunak, askoz malguntasun handiagoarekin hartzen dituzu erabakiak eta pixkanaka gure neurrirako eredu bat juten zara gorpuzten, ez? Belaunaldi ezberdinak daudenean hori askoz ere zailagoa. Zailagoa da, baina berdinekin behar da amatasunarekin. Guk adibidez, neskalagunak eta biok berdin edo antzera ikusten dugu, beraz, guk zaintza ez dugu relativizatu, baina zaintza kolektibizatu egin dugu eta sare bat. Egin dugu umearen inguruan txiki-txikitatikan eta konplejuri gabe utzi dugu umea, astean behin lagun batekin, astean urrengoan, beti umeari segurtasun bat emango dion giro batean. Ez da umeak ez dakiela gaur nun dagoen eta bihar nun egongo dan, ez dakiela usten dugunean bila jungo garen, baina amatasuna ez da zaintzaren ardura, bai gure gane hartzea, baina ez gu bakarrekan zaintzea umea. Eta nik ezin izan dudanean ikastolara eraman, ez dut nire burua jipoitu ez dudalako egin eta normalena da nik egitea. Vale, ba ez dut egin eta punto. Bai, nire ASMR-i zaio ezer falta eta elikatzen dugu gure harremana. Eta bila betean behin gainera azte burua neskalaguna eta bio juteko erabiltzen dugu eta umea lagun batekin usten dugu hori ere elikatu egin behar delako eta barrez. Bera zaila dela, bai, baina arau batzuk apurtzen badituzu, konplejurik gabe aritzen basara, berriro arau batzuk apurtzen badituzu eta oso argi euki behar duzu, arauak apurtu behar dituzula, hori ere nire ustez aukera bada. Eta gero, heteroarauaren alternatiba nire ustez ez da araurikan ez egotea, heteroarauaren alternatiba da arau berriak. Eraikitzea guztioen hobe beharrez eta guztion artean adostu, ez? Eta orduan, arau hori kolektibizatzen dituzun egin erresiagoa da. Galdetzen badi dazu, ez litzai duzuk gustatuko umearekin denbora gehiago edukitzea, kakunekin denbora gehiago egotea, ba bai, noski, baina hau da egin dudan aukerak eta orekan dago. Mm.
Nik uste dut badagoela itxura bat emateko premia edo bai behartze joera bat. Osea, eta ni neu ere batzuetan pertsonai publikoa izatea ere ba gauza batzuk egiterakoan zentsuratu egiten zara edo egoera batzuk desorosoak egiten zaizkizunez uzten diozu egiteari bi hitzetan egia da itxura kaskarrik emetzazula eman esaten dizutela eta zure ere askotan ez dezula itxura kaskarrik eman nahi. Beste gauza bat da itxura kaskarra ematea ze egote den. Batzuentza da goizeko bostetan ez aritzea sagardotegi garaian tos lehen iten zenitun gauza batzuk egiten niretzat itxura kaskarra ematea pues, da ba ez da ba, ez dakit zer esan. Horren ez dut bururatzen, ez? Baina osea, zer den itxura kaskarraren nahiko eztabaidagarria da. Baina, bueno, nik horretan ere bilakara bat bai ikusi dut, gustut ere pertsona publikoa izaten azkenean ikasi egiten duzula. Nei adibidez bat gustatzen eta hasiera batean kriston sama san eta kosta egiten zitzaidan hainbat gauza gainera norbaitek ezagututa nire gana zuzentzen batzen lotxatu egiten nintzen eta ba, ziren, bueno, horriblea zen, orain ja naturalidade gehiagorekin hartzen duzun neurrian, geroz eta muga gutxiago dituzu zure konportatze horretan ez. Baina bai, badago alako betzazula egin, bestearekin kontuz ibili zaitez eta barrez. Ama izatearena erakitzen dugu oso modu naturalean, ba, ez dakit, biak gutxi gora bera, kasi momentu oso berdinean, iristen garelako, ba, ama izan nahi dut, pues, begira. Galdera gehiago zan, ama izateko baldintzetan ginean, ikusita bakoitza bere militantzian, bere eginkizunetan, eta nola ginean baina. Bueno, ba, azkenean erabakitzen duzu, merezi duela, beste modu batean gauzak egiten baditugu, aukera aukiko dugula, eta orduan aurkitzen zara zure aukera, sexu aukera egin duzun horrek eskaintzen dituen aukera berrietara, kasu horretan mugak baina gehiago aukerak dira, eta orduan bai etero arauan oraino iristen den ikusten duzu, ez? Lehenengo erabaki behar duzu, beste erabaki behar dutena, eta da, bietako nor izango den ama, niretzat aukera berria, paregabea, osea, sindikatua, orduan erabaki zuen, nire aukera sexuala oberena zela. Osea, ez zegoen bajarik, ez zegoen ordunaldia guantatzerik, ez, bueno, hori izan, oberena. Horretan aurkitzen zara, hori izan zen, ez ustekoen bigarren fasea. Zenbatek zoriondu ninduten ama izango nitzelako, eta seigarren hilabetean jarraitzen zuten ere tripari begira, eta esan ez, ez zaio, nabaritzen, eta, egia esan, parre errak bota genitun, behin baina gehiago, eta nik usten zu, ze punturaino, aukera guztiak kontemplatzen dituela, pentsatzen duen horrek ere, ez ditu aukera guztiak kontemplatzen, ez? Eta horre mantziren egoera bitxi batzuk. Hirugarren egoera bitxi, aia erditzera junginean, eta nola ospitalean ere, ez da normalena, orduan ez nintzen beste ama, nintzen la akompainante. Eta, desde logo, ez nuen, negoen gainontzeko gizonekin pasilloan, eta gu graziarekin egia esan, grazia txiste edo anekdota moduan kontatzen dugu, baina jartzen mazera pentsatzen nahi gobortitza da, nita sastu egin ziren pasilloan. Umea jaio zan, atera ziren, ez zuten gizon bate aurkitu, ni negoen, eta niri etzieten abisatu nire zeme jaioa sala, eta ba, ez zuten aurkitu umearen aitan, lesto ez, orduan, ba, konturatzen zara egia noraino dauden gauzak eta hori egina. Eta gero topatzen zara betiko esaldiarekin, la de madre no hay más que una, eta behin eta berriro entzuten. Baina ezke gainera, igual dira gauzak ez dituzuna kontutan hartzen beste egoera batean, zurean hartzen dute balio. Ezke beste egoera batean ez dute balio, horik da normaltasuna egitea, ez? Horren aurrean gu daukagu seme bat, besteak bere aitari buruz hitz egiten duenean, berak esaten du harrotasun guztiz, banik bi ama dauzkat, berarentzat gauzarik normalena da,
eta normalidadea ematen zaio zuk hori normala dena ulertu eta azalpenik ematen ez diozun enean, beraz, normalizatu dugu egoera bat, nire familiak ez zuen segura pentsatuko, seguraski horrelakorikan emango zen, akakunen familiak ez da ere, eta orain dira gauzarikan eta normaleran. Nire ustez azkenean bidea da hori, bortxatzen dituzu egoera batzuk, baina gero egoera horiek normalizatzen dituzu, zuk egiten dituzu normal arau berriak sortzen dituzulako, ez? Baina egia da, aurkitzen zarela, aurre egiten diozu egoera batzuei, pues azkenean lortzen duzu txiste bat egitea ondo eramaten duzulako, baina ez baduzu horrela hartzen, nahiko nekagarria eta tamalgarria izan daiteke, ez? Adibidez, jutea ospitalera eta salo puentar la madre, no, pues tiene dos madres, o sea, y usted quién es, ez? Eta ni ez naiz ama biologikoa, beraz, ba, orain dikan, zorionez geroz eta leku gutxiagotan, geroz eta kasu gutxiagotan, baina orain dikan, pixkat borrokatu behar duzu ama zarela esateko. Formularioak ez daude horretarako prestatutak, hori eta beste 11 kontu horrelako egin martzu papera geroz eta gehiago behar dira. Eta bueno, pues aurkitzen zara heteroaragoarekin. eta heteroaragoaren pixuarekin guztia dramatizatzea izan daiteke aukera bat, guzti horreta esparre egitea beste euskara bat, baina azkenean egia da borroka batean zaudela eta borroka hori egin behar duzu. Biderik hoberena aliatuak egitea, nik uste zorionez geroz eta gehiago daudela, eta askotan, eske berriro esango dut, egoera batzuk behartzea arauak bortxatu arazteko jendeari. Nik oraindik ez ditut paperak umearekin. Ez ditut, egia da, beste arazo batzuen gatikan eta, baina oraindik ez ditut papera, baina kontua da, edozein, nire ustez garrantzitsuena da, papero horiek, registro guzti horiek, burokrazi kontu guzti horiek, nekagarriak direla, baina ez dutela tentsio horik sortzen normalean, guri tentsio, eta arazo eta kezka arrazoiak dira. Txorakeria dirudin, nik ezkontzaren kontra egonda ere, ba, esan zutenean PP-ek ezkontza homoseksuala atzera botako dutela, arazo bat daukazu. Eta nik ze arazo, ozera, kien eman da mi tener un problema con eso. Bai, baina egia da, arazo bat eukide sakezula, edo orain zerbitzu publikotikan ugaltzeak enduko badute, familia handitzeko aukera ukitzea hori arriskuan egotzea, ba, arazoak dira, ez? Beraz, ez ditugu arazo asko eduki, baina ez ditugulako eman, baina bai zaude, bigarren maila batean, edo beste aukera batek, aukera heterosexualak ematen ez dituen arazoen aurrean. Edo adoptatzerakoan. Ez, porque ama biologikoa izan gabe, adopzioa izan bestea, edo niri asko interesatzen zaidan, eta da akogidakoa, porque ezke gaina lagundu egiten duzu, eta ez dituzu aukera berdinak edo zein kasutan. Neri amorratzen hauena hori da, gehien, diskurtso ofiziala. Zuk gizarte heterosexual bat nahi baduzu, nun emakumea bigarren mailakoa da, aukera hori bakarra da, Elizak aginduko du, aldarrikatu zazu. Baina etzazula diskurtso ofizialik egin. Osa, ez da zu kontrako diskurtso ofiziala egin, eta berdin, kalean, niri ez esan nire aukera iduritzen zaizula oso polita, oso interesgarria, eta gero aukera hori jipoitzeko edo aukera hori zigortzeko aukera daukasun bakoitzean egin, ez? Segura eski ez dakit hipokresia bakarrik handen ustez gehiago, hori baino gehiago badela, ez? Baina amorratu horrek amorratzen hau, orain gutxi kardenal batek gaixotasun bat daukagula esan eta inorrez eskandalizatzea edo oso eskandalo gutxi sortzea horren inguruan. Nik suposatzen dut horrek guretaz hitz egin beharrean, hitz egingo balu lapurtu egiten duten politikoetaz eta esan izango balu
politiko guztia gaixo utzak direla, pues eskandalua itzela izango litzakela, ez beraz. Amorratzen hauena da errealitatea eskutatzeko egiten diren alegin guzti horie, porque bederen etxaila aurrez aurre etortzen denean, ma borroka egiten duzu, etxaila aurrolakoa denean, nazkatu ez dedikantza egiten ez. Horrek, ze aldatuko nuke? Ba, bereziki jende guztiari aukera ematea bere erabakiak berraztertzeko eta erabaki berriak hartzeko, nik uste dut ere ezin za, o sea, aukeratzeko eskubidea ez da egia modu demokratiko batean egiten dena, eta sexuari dagokionez eta emakumei dagokigunez askoz ere gutxiago. Orduan nik ez nioke inore izango zaukeratu behar duen, baina aldaketa uste dut izan behar dela aukeratzeko eskubide hori ziurtatzea guzti, bitartekoak ematea, baliabideak ematea, ez, eta uste dut horretan zentratu beharko ginatekela. Gustatzen zait, aukerak dugunok arauak apurtzea eta arau horietak alboratuta bizitzea, baina hori ez dauka. Emakume gehienek ez daukate hori egiteko aukera, ez. Beraz hori da, bizkat, aldatu beharrekoa. Hezkuntzari buruzko gogoeta. Nik bizi naiz beti zalantza, ez dakit zalantza baden edo kezka baden, eta da nolatan nik eduki dudan hezkuntzarekin bukatu dudan horrela, ez? Nik ikusten dut gara lau anai arreba, guztiak hezkuntza berdina eduki dugu, guztiak familia berdinan ezitu gara eta atera gara, bueno, osea, gauzik eta desberdinena, ez? Orduan ez dakit baloratzen, ez? Eta ez dakit beraz hezkuntza prozesu hori zerretikan batean bukatzen du hemen eta zerretikan besteak bukatzen du nor. Nik arreta berezia jartzen diot semearen hezkuntzari eta gustatzen zaite ikustea eskolan gauza berriak edo eredu berriak eta badibidez familianistasuna eta horrelako gauzak landu egiten dirala eta kezkatzen dit ze sendotasun eskaxa daukan horrek, ze erraix horren gainetikan beti ohitura nagusitu egiten den edo nagusitzen dira normaltasuna eta araua, ez? Era berean ikusten dut nire semea ezitu da nirekin mugimendu feministan militatzen duen emakume batekin eta ezitu dugu mutil bat atetik ego kamisetakin mutila, pilota bat erantzitik. Orduan, bertan, hezkuntza prozesuek nire ez ditut oso arrotza egiten zait, osea, ez dut lesto, orduan, nik bakit ezitzen gaituztela modu batekoak izateko. Nik ikusten dut lantokietan zer gertatzen den, ikusten dut gure delegatuekin langileen artean ze eztabaidak ematen diran, eta guzti horien atzean hezkuntza prozesu bat, balio ideologikoen borroka bat ikusten dut, ez? Baina gero disidentzia zerk sortzen duen, nola errotzen den eta nola indartzen den, ez dut ezagutzen, ez? Orduan egoeta da disidentzia hori elikatu behar da denbora guztian, eta disidentzia horrekin ezitu nahi dut umeari. Eta hortxe ibiltzen gara. Baina gero badago, nik beti nire amari eta eskertuko dio dana, eta da, zuk hezkuntza eta batez ere balio batzuk transmitutzen dituzu semea alabei, baina semea alabei bere bidea egiten utzi behar zaila. Hori da, orduan hortxe nago, semeari aberatxen kontra borrokatu behar degula erakusten, baina aberatxak lapurrak direla berak ondorio estatu dezala. Sortzen da, eta hori nik ikusi dugu, ez? Logikoena da, arduradun bati arduratzen duenean, edo elkarrizketa bat egiten dizunean, galdetzen dizute izena, familia daukasun, senarraren izena, eta zenbat familian eriztiate baina zer galdetzen. Hortikan, ez da, eta askotan egoerak behartzen duzu, eta zuze, eta gustatzen zaizu, nire neskalagunarekin egon. Hor bukatu da, galdera pertsonala, bai ETB-en, bai Leston, bai badago, ba, ez, eta
Nik ez dut uste denik jende batek tabu badela ulertzen duena, baizik eta berriro, nortasun arazoa besteen gain sortzen duzu zuke zurea lasaitasun oso, normaltasun oso, eta egoera hori egiten duzunean, ez? Orduan, hori bai nabaritu egiten da, eta ematen dira egoerak nun eskapatzen zaio norbaiti, ba, bizitza personaleko komentario bat, orduan ni bere harrapatzen dut nereari buruz, eta egoera deseroso bat sortzeko, asko gustatzen zaigulako hemen hori egitea, eta puf, eztabaidak moztu egiten dira bere ala, ez? Hori ezezagunari eta arau berriei zaion beldurra. Guri gertatu zitzaigun sindikatuan asko hori emakumeak integratzen hasi ginenean, ez? Ejekutiboan pues lehenengo ordu erdia futbolaz hitz egiten zen, astelenetan egiten delako ejekutiboa, eta futbolari hitz egiteari utzi behar diozunen, alternatiba etzan beste gai bat ateratzea, alternatiba zen isiltasuna. Bueno, guk eskertu dira genuen, isilikan egotia, beti zer esateko ez daukasunean dagoen aukerariko berena delako. Baina, bai, hori ikusten da, ez dago etero araua apurtuta, arau berri horiek oraindikan eraikitzear daudela, erakusten dute ez. Baina berriro, nik ez dut ere eman itxura bat nahi, ez dagoela, bilakaerarik, egia da azpimarratzen dezu hori, ez? Baina gero ere badago ondoan, pixkanaka indartzen doan, nire ustez joera bat, berriro diot, nik faltan botatzen dudana, gure utxekitea da, bakarrik arauak apurtzeko aukerak dutenei eskaintza egitea. Osea, oraindik falta zaigu aukera hori sortzea. Geroz eta eremu gehiagotan, ez? Nik uste dute bilakaera Ezkerabertzalean bilakaera sindikatuan eman denaren desberdina izan da ilegalizazioak prozesu asko apurtu egin dituelako, ez? Eta igual adierazgarrena prozesu feminista hor aurreratzea handiak ematen ari ziren eta goitik bera apurtzen dizute horrekin aurrera egiteko aukera, eta bigarrena hain zaude behartuta prozesu bati aurre egiteko zure proiektua, zure eredua, zure balioak eta guzti hori elikatzeak eskatzen dituen indarrak ez dituzula horretara ematen, ez? Orduan, ni bai uste dute Ezkerabertzalea bada proiektu bat baduela egoera guzti hauei aurre egiteko asmoa, borondatea, badagoela egoera guzti hauei aurre egiteko militantzia bat, badituela gainontzekoa bezala erresistentzia asko, badituela bere baitan kontraesan handiak, baina dirutzen zait bidea oraindik egitear dagoela eta pakien utzeko balikukete, desde logo bai izango litzateke referentzi bat eta intzindari bat horren borrokan, ez? Baina bilakaera berez, bilakaera logikoa oso berdina da, abia puntu berdinetik egin genuen, ez?